Familiak musikarenganako pasioa erakutsi zion eta gaur egun konpositore saritua eta ezaguna da. 20 film baino gehiagotarako soinu bandak konposatu ditu eta antzerki, dantza, telesail eta bideojokotarako musika egin du. Atzerritik lan aukerak iritsi zaizkion arren, Nafarroan bizitzearen aldeko apustua egin du kultura eta hizkuntza sustatzeko helburuz. Gaur, Paula Olaz soinu banden konpositorearekin solastatuko gara. Kaixo, Paula, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Paula, 20 film baino gehiagotako soinu bandak konposatu dituzu, zehazki zer lanetan parte hartu duzu? Pelikula askotan, esan duzun bezala, izenak esan nahi duzu, bai. Esateko. Alguien que cuide de mí, Crónica de una tormenta, Nora, Verano en rojo, El bus de la vida, eta asko zeio. Nola hasi zinen sektorean eta zer ezagutza duzu? Sektorean hasi nintzen orain dela ja 8 urte edo, esango nuke. Eta, hasi nintzen Pascal Gein konpositorearen aldean, bere asistente moduan, orkestadore, gauza guztiak egiten dituen berarentzat. Eta gero ja, gutxinaka, ezagutzen hasi zen jendea, nire izena, nire lana, eta hortikan aurrera, hasi nintzen ni konpositore bezala, orain dela, ez dakit, zenbat urte, 5 urte edo. Pascal Gein aipatu duzu, zer ezagutza eman dizu Pascalek? Pascalek zinematik gauza asko erakutsi dizkit, asko ikasi dut berarekin ze, lan egiten dugunean pelikula batean, ez dago bakarrik lan hori musika sortzearen lana, baizik eta hortik kanpo lan asko daude, psikologo moduan egiten dugu batzutan, zuzendariekin, gero estresa nola kudeatu, telefono deiak egin, gauza asko dago, eta nik uste Pascalek erakutsi zidala da, zinema eta musikarekiko maitasuna, maitasun oso sakona, eta gero bere mundu pertsonala edo bizitza pertsonala pixkat zinema mundu horrekin nola kudeatu, ez dakit, ze erramientak erabili, pertsonalki presio asko dagoenean, pixkat hori nola landu eta gero hitz egiterako orduan, hori zuzendariekin, batzutan komplikatzen da gauzaz, ez dira musikariak, orduan lasaitasun hori transmititu zidan, asko ikasi nuen, berarekin, bai. Lorca sarietan, jatorrizko soinu banda honenaren golardoa jaso zenuen eta Goya eta Oskarretako hautagaitza ere lortu duzu. Zer suposatzen du halako ospea duten aitorpenak jasotzea? Normalean esaten da ez duela inporta, ez? Sarien mundu hori, nik ez dut buruan. Normalean saria benetan, eta hau benetan diot, da lan egitea. Honetan, lan egitea bada sari bat. Baina egia da, sari bat jasotzen duzunean, horrek ikusgarritasuna ematen dizula. Baina beti oso lasai egoten naiz, nik uste nahiko gaztea naizela oraindikan, eta sarituak normalean esperientzia askoz luzeagoa izaten dute. Zaila izaten da zinemaren industrian lekua izatea? Egia da zineman lan egiten dugunean, ez dakit, harremanak asko sakontzen direla, eta pelikula baino gehiago egiten baduzu zuzendari berdinarekin, kuadrilla moduko batean zaudela azken finean, ez? Orduan,
zaila izan daiteke hastear dagoen konpositore batentzat, ze ez ditu konexio horiek edo ez du jende asko ezagutzen, eta normalean zuzendariek eta produktorek norbaitekin lan egiten dutenean jarraitzen dute pertsona horrekin, ondo baldin badago harremana. Eta orduan alde horretikan nik uste zailena dela sartzea, industrian sartzea, baina behin erakusten duzun zure habilidadea materia horretan, konposizioan adibidez, nik uste lekua dagoela. Industria nahiko handia da, Espainia mailan, pelikula asko egiten dira urtero, 100 baino gehiago, eta ia da, geroz eta jende gehiago sartzen direla, gazteak, orduan, zaila, baino baduka hor ere aukera jendeak. Eta nolakoa da soinu baten sortze prozesua? Importanteena niretzat dela lehenengo konbertsazio hori. Zuzendariarekin hitz egiterako orduan pixkat bilatzea berak zer nahi duen kontatu. Eta hori normalean da zailena, eta momentu horretan saiatzen zara lehen esaten nuen psikologo moduan, aritzea. Beraientzat oso importantea da, ze musikak duen indarra oso handia da, dena aldatu dezake. Orduan, ez dakit, polita da niretzako lehenengo momentu hori partekatzen duela zuzendariak zer bilatzen duen, eta oso hitz edo komunikatzeko era arraroak ateratzen dira, oso abstraktuak batzutan, oso sentimentalak batzutan, eta hori itzultzeko modua niretza da, ez dakit, gauzarik politena, hori musikarekin egitea. Zer eskaintzen dio zehazki soinu banda batek ikusentzunezko bati? Beste begirada bat eskaintzen dio, eta eskaintzen dio empatia publikoarengan. Musikak badauka erreztasun handia pertsonengan ailegatzeko, eta barne mundu emozional hori modu batean bizitzara ekartzeko, Orduan batzutan musika gehiegi baldin badago, azkenean konturatzen zara musikak duen indarra, eta zuzendari batzuei ez zaie gustatzen hori, hainbeste musika egotea, baina nik uste bere neurrian dagoenean musika konturatu gabe espektadorea edo hunkitzen da, eta hori lortzea, nik uste hori lortzeko musika oso tresna potentea da. Zinema solastatzen ari gara, baina bideo-joko, dantza eta telesaietarako musikak ere egin dituzu. Zer ezberdintasun nabarmenduko zenuke? Antzerkian musikak badu beste potentzia bat ere, zaila da antzerkian oso ondo musika jartzea, ze beste leku batetik ateratzen da, ez dago dena hain integratuta, eta dialogo asko dago antzerkian, baina oso poteretsua da musikalki. Eta gero bideojokoetan, bideojokoena da pasada bat, ze kontzeptualki ideien inguruan egiten duzulan tresna asko dago, soinu bandetan, baina pelikula batek baldin badauka, ez dakit, 30 minutuko musika, bideojoko batek izan ditzake, ez dakit, 3 orduko musika, Orduan, eta oso interaktiboa da. Depende zer egiten duen jokalariak, musika era batean edo bestean erantzungo du. Horregatik, ez dago irakurketa bakarra. Eta dantzan, niri asko gustatzen zaidala, dantzan musika da zoragarria, ze zuk musika eskaintzen duzu, eta gero dantzariek zure musika dantzatu egiten dute. Orduan, nik uste dantzan musika presentzia handia daukala, eta klabea dela dantzan, bai. Gaiarre Antzokian zu konposatutako 6 soinu banden omenaldia eskainiko dizute, zertan datza ikuskizuna eta zer artista gonbidatu izan ditu? Bueno, nik lehenik eta behin esan behar du Gaiarreko kontzertuak ilusio ikaragarria egiten didala, benetan, nire hirian, nire hiriko antzoki printzipalean, horrelako
omenaldi bat edo monografiko bat egotea, niretzat benetan oso hunkigarria da, ez? Gainera nahiko berezia izango da, 6 pelikula hoien zuzendariak pertsonalki etorriko direlako. Azaltzera beraik nola bizi izan duten prozesu hori, nirekin lan egitearen prozesua, soinu bandan, eta hori izango ditugu taula gainean. Eta gero etorriko dira artista gonbidatuak, leku desberdinetakoak, nirekin soinu bandak jada grabatu zituztenak. Eta nik uste hori izango dela, gero familia guztia, lagun guztiak ere egongo dira. Niretzat oso momentu espeziala, ze gainera da pixkat niretzat bidai pertsonala. 6 pelikula desberdinak, bakoitza genero batekoak, genero desberdinekoak, nik uste aukera paregabea dela. Inoiz ez da Iruñan horrelako gauzarik egin, eta, nik pozik. Zure familia hor egonen da, familia musikari lotuta egon da beti, txikitatik musikaren ganako pasioa jaso duzu? Bai, jakin gabe gainera, oso naturala izan da nire etxean beti musika entzutea, eta nire ama sopranoa da, hainbat koru zuzentzen ditu, nire anaia egon zen Europatikan bueltan niño kantor bezala, padre Goikotxearekin, oso famatua izan zen hemengo konpositore eta musikagile batekin. Gero nire aitaren familiatik Orfeoia fundatu zuten, familiar batzuk, orduan, ez dakit, beti danik etxean entzun izan dut, ez? Eta disfrutatu ere bai. Zer garrantzi du euskarak eta euskal kulturak zuretzat? Niretzat apustu ikaragarria da hemen, Iruñan bizitzea adibidez, eta hona etortzea lan egitera eta bizitzera. Niri esan zidaten Estatu Batuetan geratzeko edo Europan bizi izan naizen lurralde ezberdinetan geratzeko, baina nik uste hor ere errespontsabilitate bat daukadala, nire herriarekin, nire hizkuntzarekin, eta niretzat garrantzitsua da. Euskal zineman lan egitea, euskaraz ere lan egitea, emakumeekin ere, esango nuke, lan egitea, eta pozik nago. Ze nik uste batez ere hemen Iruñan eta Nafarroa mailan zinemako industria garatzen hasi dela, eta nik ez dakit, etorkizun oparoa, ez? Opa diot, profesional handiak daude, talde ikaragarriak, eta nik uste, ez dakit, aukera ona egin dudala, baino bai, izan dela, ez dakit, erronka handi bat niretzat ere, ona bueltatzea, baino pozik nago. Mila esker, Paula, gurekin egoteagatik ere, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.